Baionan gertatu berri den erasoaren kasuan, erasotzailea militar ohia izateaz aparte ere, 2015ean hauteskunde departamentaletan bere burua aurkeztu zuen Landesetan, Zeinanzeko kantonamentuan, eta behin interrogatu dutelarik poliziek esan du bere ekintza justifikatzerako orduan, bere iritziz, Notre Dame de Pariseko sutearen jatorrian musulmanak zeudela, eta horri erantzuteko asmoarekin, azken finean nahi izan zuela Baionako mezkitari ere sua eman. Argi dagoena da, eraso hori gertatzen dela testuinguru batean non komunitate musulmanaren aurkako eta kulto guneetako erasoak haunditzen ari diren, eraso gehientsuenak berbalak dira, baina kasu batzutan eraso fisikoak ere bilakatzen dira, eta igandean bertan, Le Journal du Dimanchek inkesta bat plazaratu zuen, non agertzen zen islamaren aurkako iritziak areagotzen ari zirela Frantzian, eta ikuspegi ezkorroiek ez zirela soilik mugatzen eskumuturreko edo eskubiko hauteslegoetara, baizik eta ezkerreko sektore geroz eta handiago batek ere, geroz eta exigentzia handiagoa zeukala islamak toki gutxiago eduki zezan espazio publikoetan, eta zentzu horretan testuingurua ez da bat ere baikorra elkarbizitza garatze aldera. Erasoak maila handi batean lotuta daude testuinguru politiko bati eta baita ere eraso jihadistei. Argi dagona da, 2015etik landa Estatu Islamikoak erasoak ugaritu zituen heinean Parisen lehenengo, baina baita ere ondoren Frantziako beste hiri batzuetan, horrek alarma sozial bat sortu egin du eta komunitate islamikoaren estigmatizazio geroz eta handiago bat eragin du. Orduan horrek eragiten du, estigmatizazioaz aparte ere, komunitate horretako kideak geroz eta diskriminazio gehiago pairatzen dituztela, espazio publikoan, baina baita ere, etxebizitza lortzeko, lan bat lortzeko, bizi modu normalizatu bat egin ahal izateko, eta horrek krispazio bat eragiten du frantses gizartean, zeinek momentu determinatu batean eragin bezala edo ilustrazio bezala eduki dezaken mezkita bat erasotzea edota praktika musulmana daukaten pertsonak beraiek zuzenean erasotzea. Ipar Euskal Herriko instituzio nagusiek, eta hor ari naiz batez ere hitz egiten Baionako alkateaz, une berean Euskal Kargoko presidentea denak, azken hilabete eta urteetan jarrera irikia erakutsi du, bai etorkinen arabera, baita ere migranteen arabera, Baionan gune bat irikiz, eta erresistentziak egon badira gehiago izan da departamentuaren eta frantses estatuaren partetik, zeinak oso laguntza gutxi eskaini dioten migrante horiei harrera eskaini ahal izateko. Baionako alkateak, Etxegaraik berak, erasoa gertatu eta jarraian bere elkartasuna erakutsi zien erlijio musulmana praktikatzen duten pertsonei, eta proposatu die ere beste gune bat, bereien praktika erlijiosoa aurrera eraman ahal izateko, naiz eta modu provisionalean izan. Horrek erakusten du azken finean, Ipar Euskal Herriko instituzioek aho batez solidaritate erakutsi dietela biktima horiei eta esfortzuak egiten dituztela praktika musulmana daukaten pertsonak ez daitezen estigmatizatuak izan eta gaur egun arte ezagutu den elkarbizitza hori mantendu dadin etorkizunean ere.